Kaixo, Amaia Arroyo naiz, irakaslea, eta bideo honetan intimitateari, pribatutasunari eta datu pertsonalei buruz hitz egingo dugu. Horretarako, aurkezpentxo bat prestatu dotzuet, eta hola, nire diskurtsoa jarraitzeko hobeto edukiko duzuela uste dut. Orduan, hementxe duzue aurkezpena, gero partekatuko dut zuekin, eta irakasle ikasleen nortasun digitala garatzeko bidelaguna izateko zenbait kontzeptu argi izan behar ditugu. Bai? Orduan, goazen ikustera pixkat zein da marko orokorra. Marko orokorra aurretik lagundu dugun moduan, ditxko markoa da, eta zehazki segurtasunaren alorra jorratuko dugu bideotxo honetan. Ditxkon markoan, gogoratu behar dugu, marko horrek 5 eremu dituela, bai? Informazio eta informazio alfabetatzea, komunikazio eta kolaborazioa, eduki digitala sortzea, segurtasuna eta arazoak ebastea. Horrela ulertuta, kompetentzia digitala horrela ulertuta, gauza asko irabazten ditugu, ulertzen dugu gailuak erabiltza, baina askoz gehiago dela, ez? Dena den, gure kasuan, egingo duguna da, segurtasunaren atalean zentratu. Orduan, segurtasunaren alor edo atal honetan, berez, markoak 4 azpi konpetentzia jorratzen ditu, alde batetik gailuak babestea, antibirusak eta abar jartzen jakitea, eta beste gauza batzuk, hori adibide bat besterik ez da, beste azpi konpetentzia bat izango litzake norberaren datuak eta nortasun digitala babestea, bai? 4.3 edo beste azpi konpetentzia bat izan litzake osasuna babestea, hemen sartzen da ere ergonomia, eta zenbat ordu ematen ditugun ordenagailuaren aurrean, eta beste magozaz. Eta azkenengo azpi konpetentzia alor honetan izan litzake ingurumena babestea. Guk landuko ditugun gaiak izango die bigarren azpi konpetentziari lotutakoak, baina baliteke zeharka 3. ere lantzea, bale? Orduan, marko orokorra zein dan ulertuta, goazen pixkat 3 kontzeptu lantzera, 3 kontzeptu. Normalean pribatutasunari buruz ari gara, baina badaude hor, pixkat beraien arteko muga lausoa, ez, dien 3 kontzeptu hauek. Intimitate alde batetik, pribatutasuna eta datu pertsonalak. Berez ez dut aurkitu artikulu edo definizio garbiren bat, bai? Orduan, iturri desberdinetatik edan dut, eta hemen proposatuko dutzuet zein da nire ikuspegia. Nire ikuspegia ez da balio duen bakarra, bai? Orduan, libre sentitu, aske sentitu, proposamen honen gainean beste proposamen batzuk egiteko, edo beste, konponketa edo hobekuntza batzuk proposatzeko, bai? Orduan, goazen, kontzeptuz kontzeptu ikustera nola definitu dezakegun, bai? Alde batetik, intimitatea. Intimitatea izango litzake edapen txikiena duen kontzeptua, 3 edapen txikiena duena. Horrek esan nahi du, gure gauzak, gure oso gauza propioak dienak sartzen diela kontzeptu honen atzean. Normalean, ez zaigu gustatzen edatzea edo konpartitzea, bai? Orduan, horren adibide izan daitezke, sentimenduak, sinismenak, beldurrak, beste batzuen artean, ez? Baina gauza horrek, norberarentzat gordetzen ditugunak bakarrik, ez? Orduan, horre hainbat eta hainbat adibide topa ditzakegu. Hurrengo kontzeptua izango litzake pribatutasuna. Pribatutasuna intimitatea baino edapen handiagoa duen kontzeptua da, bai? Orduan, ez die gauza, edatu nahi ez ditugun gauzak, bai? Baina, tira, edatzeko joera ere ez daukagu, hori edatzeko joera. Azken finean izaten da, berez, balio handirik gabeko datuak edo informazioa, ez? Izan daiteke hor jarri dut adibide batzuk, ez? Liburuak, irakurtzen ditugun liburuak, ikusten ditugun pelikulak, erosten duguna, bai? Argitalpenak, ez bakarrik argitalpenak, igual argitalpenak ez da hitz egokiena, ez? Baina esan nahi dutena da, ze arpidetza egiten ditugun argitalpenetara, ez?
Pixkat, pribatuak dira, bai, ze gauza nik egiten dituan gauzak, eta, zein inporta zaio hau, ez? Eta berez ez daukate baliorik, balio handirik, baina gurutzatzen baditugu, datu horiek guztiak gurutzatzen baditugu, gai gara gure profil bat osatzeko, eta guri buruz asko jakiteko, ez? Orduan, pribatutasuna hein handi batean sare sozialetan plazaratzen duguna da. Berez, pribatua izan beharko litzake, baina azken aldian, gure joera izan da, pribatua den guzti hori asaltzea, sare sozialetan. Orduan, gure datu pribatuak daude sare sozialetan, bai, baina gu jarri ditugulako. Ez? Orduan, hori izango litzake pixkat pribatutasuna. Orduan, esaten dugunean, mundu digital honetan pribatutasuna galdu dugula, da hein handi batean guk edatu dugulako gure pribatutasun hori, ez? Eta azkenengo kontzeptua izango litzake datu pertsonalak. Datu pertsonalak normalean edapen handiagoa dutenak dira, eta geu identifikatzeko erabiltzen dira. Hau da, izena abizenak, telefono zenbakia, nortasun agiria, eta hainbat informazio, ez? Orduan, hauek ere, lehen nahiko pribatuak izaten ziren, baina gaur egun, egia da, askotan jartzen dugula zera, ez? Gure datu horiek, webguneren batean, edo erosketak egiten ditugunean, eta bar. Orduan, edapen handiagoa dute guk partekatzen ditugulako, baina era berean batzuk publikoak direlako, ez? Gure nortasun agiria publikoa da. Izena abizenak ere hainbat zerrenda publikotan agertzen die. Orduan, hemen ere lausoa da, ez? Zer dan publikoa, zer dan pertsonala baino pribatua, orduan, hor ere nahiko nahasmen sor daiteke. Nahasmen hau pixkat argitu nahian, proposatzen dotzuet, Venn diagrama pilatutako Venn diagrama honen bidez ulertzea, ez? Orduan, intimitatea izango litzake Venn diagrama pilatu honetan edapen txikiena duen eremua, gero pribatutasuna ongo litzake, eta azkenik, edapen handiena duena datu pertsonalen eremua, bai? Beste eremu batean, alor batean adibide bat jartzearren, babitu. Pasahitza adibidez intimoa da. Pasahitza ez diot inori esaten, edo ez nioke inori esan beharko, ez? Kontu korronte zenbakia pribatua da, baina nik aukeratzen dut zeini ematen diodan, adibidez, ematen norbaitek dirua eman behar badit, eta kontu korrontearen zenbakia eskatzen badozta, nik emango dutzat, ez? Orduan, nik aukeratzen dut zenbaterainoko edapena ematen diodan datu pribatu horri. Eta datu pertsonalak izango lirateke publikotasunetik gertuago dauden norberari buruzko datuak, adibidez, nortasun agiriaren zenbakia edo nortasun agiria. Hori da pixkat, ikusten dugun aterkina edo, ez? Marko orokorra alde batetik eta beste alde batetik 3 kontzeptu horiek. Gertatzen dena da, honen inguruko kontzientzia lantzea behar dugula, ez? Landu behar dugula. Eta batez ere, gure ikasleekin. Guk geuk kontzientzia hartuta, gure ikasleekin lortu behar dugu kontzientzia hori sustatzea. Eta batez ere, gauza intimoak eta gauza pribatuak datu pertsonal gisa erabili ez daitezen enpresengatik eta beste hainbat pertsonengatik. Azkenen hor egongo ginatekeia beste azpikonpetentzia baten beharra nabaritzen. Hau da, osasun ez bakarrik fisikoa, baizik eta psikologikoa ere bai, zaintzeko eta babesteko beharra. Orduan, espero dut bideo honetan, kontzeptuak pixka bat argitu izana, ez dira kontzeptu errezak, egisa esan, eta, espero dut argitzia eta panorama pixkat argiago gelditzea. Eskerrik asko.